so soon. Now how do I ever get rid of you? Just when I think I've broken through, you bury yourself inside of me, and I'm fighting sleep to you. I know the hell that you put me through, second guessing everything I do. Will you ever be satisfied enough to leave and find someone new? 'Cause I've given all that I can give you. If you only knew, my mind is at the tables in this battered room, conversations with myself on everything I do. Difficult to keep the balance from anxiety and insanity, but it's true, and I can hide the worst from all of you. You'll never know unless you are the proud and few who suffer in the same, scream out in pain to leave and find someone new. 'Cause I've given all that I can give you. My mind is at the tables in this battered room, conversations with myself on everything I do. Difficult to keep the balance from anxiety and insanity. Back so soon. Now how do I ever get rid of you? Just when I think I've broken through, you bury yourself inside of me, and I'm fighting sleep to you. I know the hell that you put me through, second guessing everything I do. Will you ever be satisfied enough to leave and find someone new? 'Cause I've given all that I can give you. If you only knew, my mind is at the tables in this battered room, conversations with myself on everything. Zientziaz eta teknologiaz berbetan 2025ko udazkeneko jardunaldien bigarren hitzaldira. Eta horretarako daukagu gurekin Javier Aizpurua doktorea, eta pixka bat komentatuko dizuen nordan persona hau. Eta bera da gaur egun Basque Quantum, Basque Ekimeneko zuzendaria da. Ez hori bakarrik, baitara Donostia International Physics Centerreko Iker Baske irakaslea, eta Euskal Herriko Unibertsitateko itzal handiko ikerlaria, eta dago gainera elektrizitatea eta elektronika sailean. Bere doktorego ikasketak bukatu eta gero, bi ikerketa egonaldi burutu zituen. Bata Suedian, Göteborgen, kokatuta dagoen Chalmers University of Technology, eta bestea Estatu Batuetan. Eta hau izan zen Marylanden,
Hau da, NIST, National Institute of Standards and Technologyan. Atzerritik bueltatzean, Donostian, nanofotonikaren teoria arduratzen den ikerketa taldea sortu eta osatu zuen. Eta hortik aurrera, argia eta materiaren arteko elkarrekintza kuantikoa ikasi du bere taldearekin batera. Azken urteetan, zenbait sari jaso ditu bere zientzia ekarpenengatik. Beste batzuen artean, ospe handiko Highly Cited Research izan da. Eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, berak sinatutako artikuluek edo lanek hori hartzun itzela izan dutela nazioarte mailan. Horrek esan nahi du, berak egiten duen ikerketa oso erakargarria dela nazioarte mailan. Bera izan da ere bai, Euskadi ikerketa sariduna 2022an, eta nik esango nuke eta buruz esaten dut, momentu batean azaldu zen gorria selekzio la roja esaten dana, ikerlariena, uste dut 2015 inguruan edo horrela, eta hor 11 ikerlari gazte Espainiakoa zeuden, eta horietako bat Javier Aizpurua izan zen. Gaur egun ere bai da American Physics Societyko fellowa, eta kudeaketa zientifikoan aritua da. Hau da, irakaslea, ikertzailea eta baita ere kudeaketan. Adibidez, EHUren eta CSIC-en arteko berkaden CFM edo Materials Physics Centerreko zentro mistoaren zuzendaritza zientifikoa eman du hainbat urtetan, eta 2023an, edo 2023 urtean, Basque Ekimenaren zuzendaritza hartu zuen. Aipatu dudan moduan, Basque Ekimen honen bidez, Euskadi ikerketaren eta talentuaren arrorretan teknologia kuantikoen garapenean lider gisa kokatzeko edo kokatzea du helburu. Teknologia horietan nazioartean erreferente bihurtuz edo bilakatuz. Eta horri buruz hitz egingo digu, momentu honetan Javier, eta esango dio gora igoa den. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Fernando eskerrik asko, dekanotzari, gonbidapenagatik, plazera handia danetzako, gaur hemen egotia, eta, areto hain bete eta ikustia, eskerrik asko sarrera hain atseginagatik. Fernando Plazaolak aipatu duen bezala, ni oain Basque Quantum ekimenaen zuzendaritzaz arduratzen naiz, eta gaur, esan diate, gradoko ikasleak zeatelo danok, audientziaen gehienak, euskera zein dut, hitzaldiak gero galderaen bat baldin badago, bai euskeraz, baita gazteleraz edo ingelesez aurrea. Baina nik uste, transparentziekin eta irudiekin ulertuko ala ondo. Hitzaldia nahiko divulgatiboa iaia da. Osea, niri pixka beldurra ematen zian, horrelako areto universitario serio baten, errigortasun etza igual pixka bat botatzea hemen, eta espero inork ez leporatzea errigortasun etza hori, ez? Baina nik uste, esan diate hemen gradu guztietako ikasleak zaudetela, zenbat zeate fisikariak. Bale. Eta zenbat kimikariak. Bale. Eta biologoak, desente. Eta matematikariak, osea, pixka denetatik, ez? Zeinek utzi ditut? Geologoak, barkatu, apa geologa, aurrea. Erki, danok, sartuta. Orduan, hori kontutan hartuta, fisikarientzako igual hau super simple izango da, eta barkat mena eskatzen eta horretikan. Baina nik uste, zeharkako maila ikusita, igual hasiko naizela oso simple, ez? Hau da pixka bat itzengo dana, eta gero kenduko ditut azkeneko irudiak, porque denbora ez dit emango, eta pixka bat hasiko naiz mekanika kuantikaren oinarriekin, danok komoa sentitzeko, eta gero itzengo dut bigarren iraultzaz, teknologia kuantikoen bigarren iraultzaz, eta zergatik hitz egiten dugu gaur hainbeste teknologia kuantikotaz, ez? Gero pixka bat arloak, ze aplikazioak dauden, eta azkenean Euskal Herrian, Euskadin garatzen ari gian oso ekimen ambiziosuaz. Hori da pixkat menua, eta usten banazute hasiko naiz esplikatzen egoera kuantikoa zer den.
ez bakarrik biologoentzako eta geologoentzako, baina denontzako. Zuk kuadrillakoekin edo familiakoekin zaudenean eta norbait galdetzen dizutenean zer da egoera kuantikoa. Ez da erresa azaltzea hitz simple batzutan egoera kuantiko zer den. Nola egingo zenukete zuek, fisikariek adibidez, edo kimikariek? Niri, lehengo gunean nire amari azaldu nion hola, egoera kuantikoa zer zan. Horrela hasiko naiz, errigortasun eza honekin, barkatuko jatzue. Mundu makroskopikoan eta gu ohitutzen gehan munduan, gauzak rigidoak dira. Bolak, kanikak, aulkiak, besoak, dana rigidoa da eta masaz definitzen dugu. Egoera kuantiko bat, materiaren azalpena aldatzen du. Eta nire amari esan nion egoera kuantiko bat gauzari gertuena hodei bat zala. Egoera kuantiko bat, hodei bat izango balitz bezala da. Ez esan, Javier Aizpurak esan du unibertsitatean egoera kuantiko bat hodei bat dela. Egoera hodei bat izango balitz bezala da. Eta horrek ez du esan nahi magikoa dela, edo esoterikoa, fisikario badakigu, ez erreala dela. Esperimentalki baieztatu dezakegula beraien nortasun, beraien natura eta bar, ez? Hodei honek fisikaren legearen barrun dago. Zuk bultzatzen baldin badezu hodei hau, bere dinamika izango ditu. Baina, klaro, gorputz honen dinamika eta hodei honen dinamika diferente izango da. Danok intuitiboki ulertzen dugu. Orden, egoera kuantiko baten analogiarik gertuena niretzako eta nire kuadrilakoi esplikatzeko hodei batena izango litzateke. Eta hodei badauka tamainua, amplitudea, deituko diogu, badauka barruko egitura bat, fasea, deituko diogu. Osak, gero hodeia egitura eduki dezake barrutikan. Baina hori da, eta nire amak esan zion, bueno, ez zuela ondo ulertzen, baino gertuago. Hori da egoera kuantiko bat. Orduan horrek eramaten nau diskutitza pixka bat mekanika kuantikoaren hasierako oinarriak. Oain dela zenbait mende, Isaac Newtonen fisika klasikoa eta kuantikoan gora berak aztertzeko. Eta danok dakigu mundu rigido horretan, Newtonen ekuazioak gobernatzen dula fisika. Hori danok dakigu zientziatan. Indarra, berdin, masa, bidera azerazioa. Eta gorputz makroskopiko baten dinamika oso ezarrita dagola horrekin. Baina gero, beste partikulak eta korpuskuloak eta egoerak aztertzen hasten zarenean, batzutan zure bururi galdeti ezaiokezula, zein da honen natura? Gorputz batena, uinena, eta hori argiarekin egin zuten. Newtonek adibidez, pentsatzen zuen argia korpuskulos osaturik zegoela. Hori bakigu, eta hori berak uste zuen frogatu zula, prisma baten bidez argia bidaltzean, nola banatzen zan kolore desberdinetan eta kolore bakoitza korpuskulo mota batekoa zala, esaten zuen, Eta Newtonek postulatzen zuen argiaren natura korpuskularra. Baina guk badaukagu fisikan eta zientziatan esperimentuak. Gauzak ikusteko gu postulatzen ditugu naturaren portaera bat, batzuk, eta gero esperimentuan datza gure teoria ondo dagoen ala ez. Eta zer egin diezaiokegu objektu bati, gorputz bat edo uin bat den jakiteko. Zerrikitu baten zeharkatu araztea. Zerrikitu baten zehar gorputz rigido bat pasatzen baldin bada, beste aldian pantailan marra oso zehatza eta zehatza utziko du. Baina uin bat eta bi zerrikituen zehar pasatzen baldin bada, bi marra zehatzak utziko ditu. Honek esaten digu, pasatzen dana objektu rigido bat dela. Hori danok ulertzen ditugu. Uin bat pasatzen baldin bada zerrikitun zehar, orduan zerrikitu sakabanatzen du uina berriz, printzipioa, eta pantailan usten du marra, baino ez ja zehatza eta rigido baizik eta difuminatua, sakabanatuik, hola. Hori da uinen natura. Sakabanatzen delako. Eta hori da difrakzioa.
ez? Uinen naturaren difrakzioa. Uin oztopo baten kontra jotzean, berriz sakabanatzen da. Hori objektu rigido batekin ez da pasatzen. Eta oain, azkena, bi zirrikituen zehar pasatzen baldin bada, uin bat, bi zirrikituen bihurtzen dira uin berrien sormena eta pantailak interferentziak dauden bi uinen artekoa, eta marrak, txurillak eta ilunak agertzen zaizkio. Eta interferentziazko marraren aztarna esaten digu pasatu dana uin bat dela. Orduan, orain dela zenbat mendeko kontrobersian argia korpuskulos beteta zeon ala uin bat zan eztabaidatzeko jaunek 1700 egin zuen esperimentua. Argia hartu zuen eta pasara arazion bi zirrikituen bidez. Eta zirrikitu bikoitzaren esperimentuan jaunek deskubritu zuen argia interferentziazko marrak usten zitula. Eta honek frogatu zuen argiaren natura uinkorra zela. Beitu, fisikak esan zigun hori. Eta gero Maxwellek bateratu zuen eta uino hori zertaz egina zegon, eremu elektriko eta magnetikoak bata besteari elkarrekin egiten unifikatu bateratu zuen, bere ekuaziotan. Baina hala bapatean, 1909 urtean, Max Planckek postulatzen du energia eta gauzen energiak ez dala jarraia. Gu mundu makroskopikoan energiaren espektrua eta energiaren espektrua ikusten dugu kontinuo bat bezala, jarraipen bat bezala. Eta berak esan zuez, egoerak pausu diskretuak energian dauzka, energia ez da jarraia baizik eta diskretua. Eta energi pakete bakoitzari kuanto bat esango diot. Eta hortik dator kuantika, ez? Energiaren kuantoa, kuanto pakete, multzoa. Eta honek postulatu zuen energiaren diskretizazio hori, kuantua, energiaren kuantifikazioa, kuantizazioa, eta honek ahalbidetu zion Einsteini esplikatzeko adibidez efektu fotoelektrikoa. Argian nolak arrakatzen zion metalaren gainazal bati bereien elektroiak. Eta gainea Einsteinek irabazizun bere Nobel saria efektu honengatik, ez errealitatearekin. Orduan, puntu honetan, badaukagu, eta honek adierazizun argiaren natura korpuskularra, ez? Osea, argiak etortzen zen paketetan, energiaz beteiko paketetan, eta horrek arrankatzen zituen elektroiak. Orduan, badaukagu, alde batetik argia uin bat bezala portatzen zala, baina gero beste esperimentutan eta Max Plancken postuladun jarraituz, argia ere beraien natura korpuskularra agertzen zula. Eta orduan, de Broglie postulatu zuen uin eta korpuskuloren dualtasuna. Honek esan nahi du, egoeraren arabera batzutan zerbait portatzen dela korpuskulo bat bezala, eta beste batzutan uin bat bezala. Eta dualtasun hori egoera guztiek dauzkatela. Eta honek nolabait iritsi izan bere kuspidera Germer eta Davisonen esperimentuaekin. Hauek egin zutena da elektroiak hartu eta elektroiak ziren korpuskuloen adibiderik nabarmena eta elektroien abiadura handiko elektroiekin pasarazi zieten bi zirrikituen bidez. Eta zirrikituen beste aldean, pantailan, identifikatu zituzten interferentziazko marrak, elektroien. Honek probatu zuen materiaren dualtasuna. Elektroiek gorputza ziela, edo pentsatzen zudela gorputza ziela, uin bezalak portatzen zira baita. Hau dana, zertarako azaltzen dizuet, eta hau oso oinarrizko fisika da. Iristeko ona. Schrödinger eta Heisenberg paraleloan eta bi metodologia diferentiak erabiliz, postulatu zuten nolabait eta indartu zuten eta enfatizatu zuten materiaren portaera uinkorra. Newtonek
Newtonekin bageneukan indar, berdin masa, bider azelerazioa. Oain, Schrödingerrek esaten digu bere ekuazio famatuan, Schrödingerren ekuazioa, askotan haitu dizute ekuazio honi buruz, eta esaten du, materiaren adierazpena edo natura, uhin funtzio baten bidez adieraz daitekela. Honek enfatizatzen du materiaren uhin natur hori. Esaten digu ja, pelotitak, uhin izango balia bezala, trata ditzakeula. Eta bere ekuazioan jartzen du uhin horren energia, bere abiadura, bere elkarrekintzak, bere energia, beraren evoluzio temporala, denborarekiko evoluzioarekin. Eta hau adierazteko, erabiltzen dugu masa, erabiltzen dugu potentziala, erabiltzen dugu denborarekiko evoluzioa, baino elementurik, funtsezko elementua da uhin funtzioa. Probabilitate densitate bat dela, matematikarientzako hau erresa da. Baina nire amari, eta hasieran esan dizuen, nire amari, uhin funtzioaz aipatu beharrean, esan nion hori odei bat zala. Eta hain ulertzen dezute, egoera kuantikoa ez dela, baizik eta uhin funtzio hau bere ezaugarri propioekin. Eta hori, Schrödinger eta Heisenberg zor diegu. Orduan badakigu, posible degula materiaren, naturaren aspektu bat adieraztea materiaren uhin aspektu honen bidez. Schrödingerren ekuazioi buruz esker eta uhin funtzioa odeien bidez. Mekanika, hau da, mekanika kuantika esaten duguna, ez? Dinamika egoera kuantiko batena. Eta Schrödinger ekuazioak adierazten duna. Ze eragin kuriosuak, ez magikoak edo esoterikoak, eta askotan ikusten denean mekanika kuantika magikoa dela. Ez da magikoa, dia ekuazioak eta fisika, esperimentuak egiten dira, baieztatzen dira. Dinamika bitxia izan daiteke, intuizio aurkakoa izan daiteke, baina ez da magikoa. Ulertzen badegu materiaren uhin edo odei natura hori, orduan posible dugu ulertu tunelesko efektua adibidez. Zuk, egoera normal baten, hau da, egoera makroskopiko baten, objektu rigido batekin, iristen basea obstakulo salbaezin aurrean, ezin dezu beste aldera pasa. Ez baldin baduzu energia nahikoa, ezin dozu pasa. Eta energia nahikoa, esan nahi du, potentziala eta abiadura, ez? Baina mundu kuantikoan nun gauzak uhinen bidez adieraz daitezken, barrera salbaezin aurrean, odeia nolabait porosidarengatik, barkatu ezarrigortasun berriz, baina odeia nolabait sakabanatzen da inbeste, odeiaren parte txiki bat, hau da probabilitatea, hor egoteko probabilitatea, porosidadeaz pasatzen da parte txiki bat, probabilitate txiki bat beste aldera. Eta hemen zeo zer kokatzen badegu, eta probabilitate edo kokapen txiki hau hartzen baldin badu, eta esplotatzen baldin badu, hartuko du tunelesko efektuaren ondorio bat. Orduan, efektu honi esker, mikroskopia, efektu tunelesko mikroskopia adibidez egiten da. Hemen jartzen da tunelesko punta bat, eta nolabait odeiaren egoera kuantikoaren parte hau hartzen du informazio hartzeko. Eta hori frogatu da esperimentalki. Mundu makroskopikoan ez dago horrelako analogorik. Zuk ezin duzu paretaren kontra beste aldea pasa, rigidoa zea. Baina uhin bat izango bazina, zure odeiaren parte txiki bat posible izango luke beste aldea pasa. Oain posible diozu zure kuadriakoi tunelesko efektua adierazi. Eta hau dana iristeko mekanika kuantikoan oso importante eta garrantzitsua izan dela gure azken mendeko garapen teknologikoan. Egia esan gaur egun garen iaia dana teknologikoki mekanika kuantikari zor diogu. Elektronika bakarrik eta transistoren erdieroaleen elektroien saltoa eta korrenteak bakarrik uler daitezke mekanika kuantikoaren barruan. Erresonantzia magnetiko nuklearra, lotura kimikoa, farmako guztiek, material guztiek bakarrik
lotura kimikoa bakarrik mekanika kuantikoaren testu inguruan uler daiteke. Energiaren diskretizazioa, kitzikapenak, funtsesko egoerak, argia, laserra ez da, baizik eta argi sinkronizatua, argi pakete horien sinkronizatua, oso argi mota berezi bat, argi kuantikoa. Hau dana, imaginatu elektronikarik gabe, zer egingo genuke gaur egun. Nik ez nintzak egongo itzaldi hau ematen horrela, bakarrik hitzez. Ordu, mekanika kuantika, ja bere iraultza teknologikoa nolabait eragin du. Orduan, zergatik hitz egiten dugu hainbeste teknologia kuantikoaz azken aldi hontan, azken 2 hamarkada hauetan. Mekanika kuantikan ja mende baten zehar bere eragina izan baldin badu. Orain dela 15-20 urtetik hona, egoera kuantiko horiek hasi gehalako kontrolatzen, menderatzen, atomo, molekula, nun egoera kuantikoa agertzen dien bere esplendore guztian, hasi geak kokatzen, hemen, kontrolatzen, beraien barruko, odeiaren barruko fasea, amplitudia kontrolatzen, elkarrekiten o elkarrekin arazten, eta horri esker, horrek irekitzen du aukera teknologiko berriak, oain erakutsiko dizkizudanak. Konkretoki zehatzago, ze egoera kuantikoen ezaugarriak edo ezaugarririk nagusienak esplotatzen ditugu teknologia kuantikoetan, gaur egungo 2. iraultza kuantiko horretan. Aipatuko dizkizuet 3 nagusi hauek. Eta hau da gainezarmena, superposizioa, gainezarmena, 2 estatu kuantikoen gainezarmena. Mundu makroskopikoan, klasikoan, 2 egoera ezin dira batan bestean gainean jarri. 2 pelotak bakoitza bere tokia dauka. Baina mundua edo egoerak uinak izango balira bezala portatzen baldin badia, ja 2 odei posible dugu nahaztu bata bestearen gainean, gainezarmena. Hori da estatu kuantikoen egiten duguna. Estatu bakar bat osatzen dugula 2 odei sartuz elkarrekin. Hori da gainezarmena. Eta honek emango digu pausua konputazio kuantikoa adibidez. Beste ezaugarri oso importantea teknologi kuantikotan, korapilatzea 2 estatuen artean, elkarrekitea, lotura bat sortaraztea, nun naiz eta bat oso urrun bidali eta beste aldera bidali, lotura hori mantentzen dute instantaneoki, une batean. Hori da korapitze, entrelazeamendua esaten dana ez, korapilatzea. Korapilatze kuantikoa. Eta gero niri gustatzen zait, beste egoera kuantikoen beste ezaugarri importantea ez dala abantai bat, normalean, oztopo bat dela, bara da hauskortasuna. Egoera kuantikoek, normalean mundu atomiko, molekularra, azpiatomikoa adierazten dutenez, egoera kuantiko eta doieiek oso sentikorrak dira, oso ahulak, fragilak dira, hauts daitezken begiradarekin, iaia. Edozein temperaturaten altxaketa, edozein interakzioa, odeiaren natura eta propietateak aldatzen ditu eta desegiten ditu. Amplitudia, fasea, barruko faseoi. Odeiaren ezaugarriak puskatzen baldin badituzu, teknologia kuantikorik ez da posiblein eta garatu. Orduan, hauskortasuna, egoera kuantikoen fragilidade horrek, mugatzen gaitu, nolabait teknologia kuantikotan. Hori fisikoi guk esaten diogu dekoherentzia, ez? Koherentzia. Egoera baten gu nahi dugu, egoera kuantiko baten koherentzia denbora, bere propietateak mantentzen dituen denbora luzea izatea. Motza baldin bada, esaten dugu egoera kuantikoa dekoherentzia pairatzen dula. Hauskortasuna. Eta 3 horiekin, esaten dudanez, gainezarmena, egoera kuantikoen gainezarmenaz,
abantailan hartzen dugu konputazio kuantikoa garatzeko. Oain momentu batean azalduko izuet nola dijoan. Korapilatzea, bi egoera kuantikoen arteko lotura hori garatuz, komunikazio kuantikoak garatzeko kapazak gea. Eta azken finean, hauskortasuna eta fragilidadea edo sentirkotasun hori inguruneko baldintzetan hain menpekotasun handia azaltzea, sentirkotasun eta metrologia nolabait prezisagoa egiteko aukera ematen dio. Vale? Eta hauek dira, presazki, teknologia kuantikoen arlorik nagusienak gaur egun. European ikurreko proiektuan, berez, 3 arlo, konputazio eta simulazio oain bat eratuko dut, baina konputazio kuantikoak, komunikazio kuantikoak eta sentikortasun eta metrologia kuantikoak dira 3 arlo nagusienak teknologia kuantikotan. Zutako asko bakizute hau, baina, ez dakiena hauek dira. European edo flagship ikur Europarrean esaten dudanez, simulazio eta konputazio bereiztuta zeuden, gaur egun badago tendentzia bat joera bat bi hauek bateratzeko eta ni batean jarriko detoain. Bale? Azter dezagun pixka bat konputazio kuantikoa zertan datza. Hori da teknologiko kuantikoen arlo nagusietaiko bat, ez? Konputazio klasikoa. Konputazio klasikoan, iaia guztiak, ez du importa fisikaria edo kimikaria ingenieria izatea edo edozein gauza, badakiguna gutxi gora nola dijoan. Ez txipak eta transistoriak, baina kontzeptua gutxi gora bera da bit. Informazio unitatea bit da. Zerbait 0 edo bat izatea. Eta horrekin osatzen dituzu zirkuito logiko klasiko guztiak, ez? Ate logikoak, eragiketaren multzo bat, osatzen duzu, eta logika hau, txipen logika da, 0 edo bat aldaraztea, gehitzea, logika binaria garatzea, ez? Eta horretarako, edo hori garatzeko, txipen logika, sustengo fisiko bat behar duzu. Eta danok badakigu, gure elektronikan, gaur egungo elektronikan, transistoreak diela. 0 eta bat hori sostengatzen duten eraikin fisikoa. Nola? Beraien horren zehar pasatzen duen korrenteari esker. Guk erabiltzen dugu elektroien korrentea pasatzen baldin bada bat da, korrentea ez baldin badu pasatzen, 0 izango da. Eta ahalmen horrekin, transistorearen ahalmen horrekin, logika, zirkuiten logika guztia osatu dugu. Zuen mugikorreetan, ordenagailutan, toki guztietan. Txikitu ditugu nanometro batzutara, eta horrek albidetu du, ia konputagailu bat jartzea gure poltsikoan. Hori da dakiguna, konputazio klasikoa. Baina onaino iristeko, hasierakoa, junden mendeko 40 hamarkadan, osatu zen edo asmatu zen lehenbiziko transistorea, Bell laborategitan. Eta ez zan egina siliziozkoa, baizik eta germaniozkoa. Materiala aldatu behar izan zuten, gero miniaturizazio prozesoi ekin zioten, eta onaino iristeko. Oso, iaia 80 urteko, 60 urtetako ibilbide bat, ez? Elektronikarena. Oain, egoera kuantikoak posible dugu esplotatu logikak batzuk, logika diferentiak egiteko. Nola funtzionatzen du egoera kuantikoen logika berrioi? Oain 0 edo bat eduki beharrean, korriente pasa edo ez pasa, oain badaukagu gure odeitxoak, gure egin funtzioak. Eta posible dugu bata egotia bat egoeran, bat egoera da simbolo bat. Egoera baten, kitzikatua, bat. Eta bestia izan daiteke funtsezko egoera batean, beste egoera baten. Eta horreraino, bit klasiko bat izango balitz bezala, izango litzateke. Baina hemen,
kuantikaren legeak esaten digu gainezarmenaren aukera badaukagula. Posible degula, bi egoera hauek gainezartu, edo gainezarri. Orduan, gainezarpen kuantikoen, hau da, bi estatuek aldi berean jartzea elkarrekin egoera kuantiko berri bat sortzeko osatuik, posible dugu egin gure egoera kuantikoa, gure odeitxoekin. Eta odei horiek izan daitezke, edozein gauza, gero azalduko izkizuet, nola eraikitzen ditugun kubitek motak. Ba hori da, nolabait, aukera berriak ematen dizkiguna konputazioa egiteko. Zergatik? Zergatik? Boain, konputazio klasikoaren aurrean, nun zuk prozesu logikoak bata bestearen ostean egiten desun, pixkat sekuentziala dienez, hemen, ate kuantikoekin, hasten zea egoerak korapilatzen, gainez hartzen, eta nolabait, honek esan nahi du, eragiketa bat, bi unibertsoietan aldi berean egin dezakezula. Egoera kuantikoen gainezarmena, irekitzen ditu aukera, eragiketa batzuk eraginkorrago baten egiteko. Bi unibertso irekitzen zaizkizulako. Ignacio Zirakek horrela azaltzen ditu. Konputazio kuantikoak da egoera kuantikoen gainezarmena eta korapilatzeari esker uniberso, multi-uniberso bat, uniberso anitz bat irekitzen zaigula eta unibersoietan eragiketa pilo bat aldi berean egin dezakezula. Eta azkenean emaitza lortu. Orduan jendeak gaur egun egiten ari dana da algoritmo eta zirkuito kuantiko berriak sortu eta dana egiteko dago. Ere morretan. Jendia asmatzen ari da algoritmo berriak. Porque ez dia algoritmo klasikoak. Hauek dia algoritmo bota berriak. Hau da qubit bat, eta honi deituko diogu qubit bit kuantikoa. 0 eta 2 arteko gainezarmen horri. Bit kuantikoa izango da. Orduan, bit kuantiko qubit batea, ate bat edo operadore bat aplikatuko diogu, geo qubit hau konektatuko dugu beste qubit batekin, beste operador, orduan logika ez da gertatzen hain sekuentzialki, baizik eta dana batera. Eta hau da bakarrik bi qubitekin. Posible aldin baduzu lotu eta konektatu 100 edo 1000 qubit, eragitak egiteko ahalmen esponentziala garatuko duzu. Hori bai, erlazioak eta korapilatzea eta gainezarmena gertatzen ari den bitartean, ezin dezu eskua sartu. Zer esan nahi du eskua sartu? Neurtu, emaitza jakin. Bakarrik emaitza jakin dezakezu bukaeran. Zuk zenbait qubit elkarrekin lotzen baldin badituzu, eta bapatean hemen jakin nahi dezu, nere kalkulaketaren erdian nola dijoan ezin dezu. Hemen eragiten baldin badezu, buskatzen dezu, ezaugarri kuantiko guztiak eta eragiketa eten egiten dezu. Zu bakarrik neurtzen dezu bukaeran. Hori da konputazio kuantikoaren abantaila. Ezin dezu eskua sartu erdian, baina azkenean emaitza ematen dezu. Honek baditu mugak. Gaur egun teknologikoki, qubiten kopurua lotu ditzakegun, edo elkarrekin ditzakegun, qubiten kopurua murriztua da, mugatua da. Kasurik honenan, 100 eta piko, 200 qubit, eta horrelako erogiketa boteretsuak garatzeko 1000 edo 1.000.000 qubiten kopurua beharko genuke. Osake, oso konputazio kuantikoaren hasierako garai baten gaude. Eta ze ari da jendia oso erraz hasinaz, baina guain, pizka bat sofistikatzen ari naiz informazioa ez. Algoritmoen garapenaren garai honetan jendia zer ari da egiten. Qubiten kopuru murriztu horrekin. Hauek dia hemen jartzen dizuet zuek jakiteko ez, epe motzetik, guain honetan egiten ari dira, epe luzera garatzen ari diena da. Algoritmoen garapen Hamiltoniarren simulazioan, horrek esan nahi du. Esan dizuet egoera kuantikoen
adierazpenak odei edo Schrödinger ekuazioari esker egiten dana dinamika. Oain egiten badegu mapeatu bat, odei kuantikoa bit kuantiko batekin elkarrekiten badegu, usten badeldin badiogu qubitai denborarekiko garatzea, izango dugu egoera fisiko baten, egoera horren egoera nolabait, Schrödinger ekuazioa ebatziko dugu, zuzenean ordenagailu kuantikoa. Horri esaten dugu simulazioa, ez konputazioa. Baina oain honetan, bigarren algoritmoen mota asko garatzen ari dana da, optimizazioko arazoi aurre egiteko. Konputazio klasikoan, multivariablen arazo bati aurre egiteko, berriz konplexotasuna esponentzialki igotzen da berehala. Zu baldin baukazu arazo bat, arazo edo erronka bat, milioi variablen menpekotasuna azaltzen duen, nola kontrolatu eta nola kontutan hartu variable hori guztien arteko elkarrekintza. Klasikoki ezin da. Konputazio kuantikoan, interakzio hori guztiak esponentzialki zailtzen dienak, berehala nolabait kontutan hartzen du. Korapilatzen baldin badituzu qubiten guztiak, erlazio guztiek berehala aztertzen ditu eta emaitza ematen dizu. Orduan, optimizazioko arazoi aurre egiteko oso komenigarria da konputazio kuantikoa erabiltzea. Machine learningen, zuk entrenamendu eman behar diozu sistemai, ez? Adimen artifiziala garatzeko. Batzutan, base datu askotan, datak falta dira, edo base datua, edo date baso, inkompleta dago. Datu sintetikoen sormenan, mekanika kuantikoaren natura probabilista asko sobe da. Eta hor, oso hildo berri bat da, machine learning azeleratzeko edo hobetzeko konputazio kuantikoa erabiltzea. Eta justu, jonden astean Dublinen, IBM-koek erakusten ziguten, ekuazio diferentzial partzialak ebasteko baita, posible dela erabili konputazio kuantikoa. Eta hau, igual epe luzerako, baina oso hildo berri bat ematen digu. Eta garapen honekin, algoritmoena baita optimizaziokoa eta zer arlotan egin dezakegu talka. Hor jarri dizkizuet batzuk, zibersegurtasuna, adimen artifizialean, jaipatu dut, energia handiko fisika, materialen zientzia, osasuna eta medikuntza, jasangarritasuna, optimizazioa behar bien arlo guztietan, konputazio kuantikoak bere zeregina izango du. Oso variable asko aztertu behar dienean optimizatu, tratatu, konputazio kuantikoak qubit nahikorekin oso indartsua izango da. Baneukan oso oinarrizko hitzaldia bakarrikan ez izateko, bi irudi gaur egungo arazo oso sofistikatuak nola tratatzen ditugun gaur egungo konputazio kuantikokin. Adibidez, horrelako fisikako arazo bat. Denborarekiko kristal diskretuak. Horrek esan nahi du, material batean normalean gu badaukagu egoera periodiko bat eta teorema batzuk aplika ditzakegu, baina badaukagu beste egoera bat nun aplikatzen ditugu estimulo bat, kitzikapen bat, periodikoki, eta oso materiaren egoera bitxia osa ditzakegu. Denborarekiko kristalak. Zuk nolabait kitzikatzen dituzu periodo batekin, eta material honetan, kasu honetan imanen lerro baten, hori egoera periodiko egin arazten diozu, ez? Eta hau, ez dut nahi zuek hau konprenditzea, baina honek eskatzen du energiaren egoera horren Hamiltoniarra jartzea, hori pasatzea zirkuito kuantiko batera, eta hau da, makina kuantiko baten, konputadore kuantiko baten, korritzen duzuna emaitza lortzeko, hause emaitza lortzen duzu. Hori da adibidez, Nicolas Lorenteren taldeak DIPC-en egiten dutena, horrelako txip kuantiko baten, el Heron, 156 qubitekin,
eta egiten dituzte bidali beraien qubita, azaldu dizuedana, egoera komplexo matematiko fisiko hau zirkuitora pasa, hori da erronka, hau dana zirkuitora pasa, eta gero zirkuito hori korritu eta esekutatu horrelako txip kuantiko baten, hemen supereroleaz egina. Beste egoerak, adibidez, David Casanovaren taldean, molekula baten funtsezko egoera, gauzak kasu honetan, benzenokoa, benzenokoaren derivatu bat, eta IBM-ko makina baten, ordenagailu kuantiko baten, bidaltzen dute eta lortzen dute funtsezko energia akats gutxirekin. Hemen EHU-ko Quantum Centerren, energia altuko fizikatan, adibidez, oso abantaila bat hartzen dute, ze beraien Hamiltoniarrak eta beraien energetika oso mapegarria da zirkuito kuantikoen topologiaekin. Posible dute, jarri hemen partikula kargatu bat, hemen eremu gauge bat, oso sofistikatua da, baina usten diote zirkuitoari garatzen eta posible dute zirkuito kuantikoen energia altuko fizikaz egoera aurre ikusi. Hau oso erronkagarria eta ezinezkoa da ordenagailu klasiko baten kalkulatzea. Ordenagailu kuantiko baten posible duzu horrelako materiaren estatu batzuk adieraztea. Ez dut nahi pretenditzen zuek dan hartzea, baina da pixka flash bat hartzeko zertaz ari gean, ze kalkulo sofistikatuaz materian optimizazioan eta bar egin dezakegu kalkulo kuantikokin. Optimizazioko kasutan, adibidez, sare elektrikoa banatzeko, eskaeraren arabera, prezioaren arabera, multivariablen arazo bat da. Hori guain, gaur egun, Iberdrolak adibidez egiten du konputazio klasikokin saiatzen ari dira, optimizazioko arazorri aurre egiteko konputazio kuantikokin, eta kaso askotan abantaiak lortzen dituzte. Konputazio kuantikoak ordezkatu aldo konputazio klasikoa? Ez, momentuz ez. Gaur egun, kalkulo sofistikatuak, machine learning optimizaziokoak, Hamiltonianak garapena ikusteko, HPC, High Performance Computing Cluster, superordenagailuak erabiltzen dira. Eta jarraitutegu erabiltzen. Badaude, eragiketa eta kalkulaketa potolo batzuk horrelako klusterrak beharrezkoak egiten dienak. Baina egingo deguna da, hibridizatu, gehitu, quantum computerarekin, ordenagailu kuantikoarekin, eta biek batera, lanen flujo batekin, gauza eta eragiketa batzuk ordenagailu klasikoan egingo ditugu, eta beste batzuk kuantikoan, eta bata besteari elikatuko dira, elkar, bale? Orduan, junden mendeko transistoriaren analogia kontutak hartuz, jende askok galdetzen du bordun, nun gaude guain elektronikarekin, elektronika arruntarekin konparatuta nun gaude gaur egun. Eta jendeak askok esate du, hemen gaude ez, hasierako transistoriaren garaian, noa indikan gelditzen zaigu hau dana, benetako ordenagailu kuantikora iritsi arte. Igual hau ez da hain egokia. Nik esango nuke gaur egun gauden tokian hemen izango litzatekeela. Abako kuantikoaren garaian gaudela. Oain, zirkuito eta algoritmo kuantikoak garatzen ari gianak dia, ate bakoitza, eskuz, da ia abakoekin bezala ibiltzea. Osea, kontutan hartu, hemen gaudela. Transistorekin, transistorea izan da, sustengo fisikoa konputazio klasikoa egiteko. Zein da sustengo fisikoa konputazio kuantikoa egiteko? Kubitak, gainezarmenak, korapilatzea sortarazteko. Gaur egun, teknologia boteretxanetaiko bat da, zirkuito supereroaleak, IBM-ek adibidez edo Googleek erabiltzen dituztenak. Da, hau, korrente supereroaleak, ez? Hemen badauzkazu egoera bat, nun osatzen dituzu, egoera kuantiko bat korrente alde batera dijoa edo bestera eta bi egoera kuantikoa sortzitu. Honekin, IBM-ek eskaintzen digu 156 qubit kuantikoak, konputazio kuantikoa egiteko. Eta nahiko potentea da. Baina ez da nahikoa abako bat da.
azkenian. Gauza asko egin daitezke abako batekin, baina abako dira. Zein dira beste aukerak? Eta ez dakigu, gaur egun ez dakiguna da, zirkuito superioraleak konponbide definitiboa izango den, ala ez? Badaude, beste aukera hau guztiek ikertzen ari dienak gaur egun. Hemen, Euskal Herriko Unibertsitatean, zentro teknologikotan, estelentziazko zentrotan, hemen Euskadin oso lan bikaina egiten dugu honetan. Adibidez, ion harrapatutan eta atomo hotzetan, honek erabiltzen ditu atomoen goiko mailak, kubitak sortzeko, egoera kuantikak sortarazteko. Hemen, puntu kuantikoak, siliziozkoak, erabiltzen ditu elektroien espina, kubitak sortarazteko. Quantum motion adibidez, hemen kokatuko da Donostian eta hori garatzen ari da adibidez. Hau, gaur egungo elektronikaren silizioarekin kompatiblea da, orduan oso abantaila handiak ekartzen ditu. Qubit topologikoak, leheno egon naiz hitz egiten, materiaren egoera batzuk babesa ematen digu. Babesa ematen digute egoera elektroniko topologikoak. Orduan, babesak zesan nahi du, egoera qubit bat osatzen baldin badezu, qubit hori babestuta geratzen dela. Eta horrek koherentziako denbora luzea egin garate dio. Eta hori oso nada teknologia kuantikotan. Orduan, baina hau Microsoft egiten ari da, baina kontrobersia pixka batkin batzuk emaitzak ematen dituzte, eta ez dia baiestatzen komunitateak nitrogeno utxune zentruak. Hor, kubitak sortzen dira oso koherentek, koherentzia denbora luzerekin eta oso interesgarria sensorikaranko eta bar. Fernando, nik uste 2 minutu geratzen ezkidala, ez? Badakit, ordu beteko autobusa daukazutela eta danak alde ingo dezutela 10 gutxitan edo 5 gutxitan. Baina galdera nahi ditut, orduan. Igual moztuko dituk transparentzia irudi batzuk, eta galderak igual interesgarri izango direlako. Baina bai bakarrik, aipatu nahi dure korapilatzen ezaugarria, komunikazio kuantikorako oso importantea delako. Zuek badakizu, kriptografia klasikan, gaur egun, guk bidaltzen ditugun mezu guztiek zuen WhatsAppen enkriptatuta daude. Ez duzu inoiz ikusi RSA, RSA adibidez da WhatsAppen daukagun enkriptazioko mekanismoa. Eta hau da, informazioa enkriptatzeko. Enkriptatzeko informazioa zerbait bidaltzeko beti gaku bat behar dezu, giltza bat. Eta gero, giltzatutako mezua bidaltzen duzu, beste giltza bat behar du jasotzen duena mezua, berriz jakiteko jatorrizko mezua zintzen. Enkriptazio klasiko, hau, dago oinarrituta zenbaki potolo bat, zenbaki primotan bereizteko zailtasunean. Honek esan nahi du, giltzan, zuk behar dezula, zenbaki bat, zenbaki hau, 2 zenbaki primoen biderketa dela, eta operazio hau egiteko 2 zenbaki primoen arteko biderketa oso erraza da. Baina zenbaki potolo bat eman da, bere zenbaki primoek zein dien biderketan jakitea oso konputazionalki oso erronkagarria da. Eta hori ordenagailu klasiko batentzako oso zaila delako, ez daukazu denbora hori deszifratzeko. Orduan zuk, 2 giltza horiekin, honen zailtasuna nolabait enkriptatzen du mezua oso modu segur baten. Zer gertatzen da? Ordenagailu kuantikoa azten bagea erabiltzen eta qubiten kopurua iristen baldin bada muga batera nun hemendikona oso erraz pasatzen dut eta badago oso algoritmo potentia, boteretsua hau egiten duna, ordenagailu kuantiko batean gaur egungo enkriptazio sistema arriskuan jarriko dira. Hautsi egingo ditugu gaur egungo enkriptazio guztiak. Orduan, beste konponbide batera joan beharko dugu. Ez bakarrik gu WhatsAppean, gobernuak, ospitaleak, industriak, beste enkriptazioko erabat beharko dute. Eta horretarako,
korapilatze kuantikoa posible da erabili. Eta honekin bukatuko dut, ordenagailu kuantikoak eta korapilatze kuantikoak egiten duna da bi egoera kuantikoak, bi egoera kuantikoiei lotura berezia sortarazi. Eta lotura horri esker, bat bidaltzen badezu toki batera, eta beste bat beste toki batera, honi gertatzen zaiona, eta hau, modu baten baldin badago, horrek esan nahi du, bestean kontrakoa gertako diola. Eta hau, une berberan, instantaneoki. Eta honek puskatzen du esteinen, pentsamoldeak eta informazio argiaren abiaduraren baino azkarrago ezin du lagun. Eta korapilatze kuantiko honetan datza enkriptazio kuantikoen aukera berriak. Hau pasako dut eta azkenian esango dizuet 2 minututan ekimenari buruz. Teknologia kuantikoen konputazio kuantikoa, enkriptazio kuantikoa, sensorika kuantikoa, hain ahalmen boteretsua azaltzen duten nun gobernu guztiek eta enprese guztiek izugarrizko ahalegina egiten edo jartzen ari dira teknologia honen promesan. Hemen jartzen dizuet, eta nik uste oso interesgarria dela, munduan zehar gobernuek edo zenbat diru jartzen duten teknologi kuantikoak garatzeko. Eta ikusten dugu Txina izugarrizko dirutza jartzen du, hau dira, 34.000 milioi euro 2023. Txina daukagu, erresuma batua, gero Estatu Batuak, Europa pixka bat, izugarrizko ekimena dagoela. Hau eromena bada, gu askotan, joten dira bisitan egiteko Australia, erresuma batua, Delft, Estatu Batuak, eta instituzioek eta administrazioak jartzen ari den dirua, teknologia kuantikotan izugarria da. Zergatik oso disruptiboa izan daitekelako. Zu baldin baukazu desenkriptazio guztietako giltza, boteretxo izango duzu. Militarki, ekonomikoki, sozialki, oso arma boteretxoa izan daiteke. Euskal Herrian gure ahalegina ere egiten ari gea. Nik horregatik nago hemen gaur, ekimen honen koordinatzaile moduan nabil orain dela 2 urtetik ona, eta horrelako ordenagailu kuantiko boteretsuena, munduan dagoen boteretsuena ekarriko dugu Euskadia. Eta ikerketa komunitate osoari zerbitzura egongo da, eta jarriko da. Hau da Basque Quantum ekimena, aipatzen dizuedana, Eusko Jaurlaritzak eta 3 foru aldundiek bultzatuta, eta horrek kokatzen gaitu ez da gauza bakarra, ez da bakarrik ordenagailua ekartzea, da ordenagailu kuantikoekin zer egiten duzun, hori da importantena. Baina honek jarriko gaitu kolokan munduan. Izango gea 6. hub kuantiko munduan, IBM-koa, eta gaur ekarri dugu System 2. System 2 da 156 qubit dauzkan prozesatzailea kuantikoa. Eta hori bakarrik badago bat RIKen, eta bigarrena Estatu Batuetatik kanpo izango da Euskal Herrikoa. Honekin gauza oso interesgarriak egiteko kapazak izango gea. Erakutsi dizuet, Enrique Rico, Nicolás Lorente hemen ikerketa taldeak, Euskal Herriko ikerketa taldeak garatzen ari gena puntasko, Hamiltonarrak ebatziz eta optimizazioko arazoei aurre egiten. Nolabait, ekosistema kuantikoa garatzen ari gea, hemen tokatzen gaituna da ikerketa, garapen eta berrikuntza, hezkuntza formakuntza, gu hemen gaude, baina danak elkarrekin goaz, berrikuntza ere, industriaekin, hornitzaileak, erabiltze potentzialak eta erakundeak asko apoiatzen ari diena. Eta nik uste ja pasatu naizela denborakin, flash hori emainen izuen teknologia kuantika zertaz ari gea, guain bakizute pixka gehiago zertaz ari gean, eta honekin, mila esker, galderak, nahi bain bazute. Pasa naiz. Zuek ez zuen kezkak eta galderak egitea. Beraz, nahi duenak beso altxa dezala eta galdetu dezala. Bai?
Banekiena ordu bateko autobusa erronka handia dela, baina. Bai. Aldakigu ze distantziatik aurrera, ze puntutik aurrera bihurtzen den mundu normala, mundu konbentzionala, mundu kuantikoan. Bueno, hori galdera ona da, mundumak urtetan zehar egonda, nahi bat adierazteko gorpuzkulo makroskopikoren egoera kuantikoak, baina egia esan, zu ez zaitugu bihurtu egoera kuantiko baten, ez? Atomoak, molekulak, beraien egoera kuantikoak kontrolatzen ditugu eta hor gaude. Hor, zirkuito supererolaleak nanometrikoak dira, potoloak dira. Hor osatzen dituzu ez da materiaren egoera kuantikoak, baizik eta egoera korrentearen egoera kuantikoa. Orduan hori ja makroskopikoa da, baino ezin dezu zu bezalako gorputz bat kuantiko bihurtu. Ez dago, dekoherentziak ez du ahalbidetzen hori gertatzea, ez? Muga nanometrikoa gaur egun. Mekanika kuantika oso importantea, porque ez du espezifikoki esan. Mekanika kuantika adierazten du gorputz nanometriko eta azpinanometrikoen natura. Korpuskulo makroskopikotan, dekoherentzia eta guku ni ezin naiz izan egoera kuantiko baten egon. Dekoherente naiz, erabat. Beste galderaren bat, mesedez? Zergatik ditu ordenagailu kuantikoak 156 bit? Ze normalian dira bi BR edo zenbakik? Topologiangatik. Topologiangatik, prozesatzaile honek badauzka topologia hexagonala. Orduan, hexagonala, kubitak hobeto elkarrekiteko eta gainez hartzeko, korapilatzeko. Orduan, topologia horretan, multzo horretatik horretara dijoazte. Badaude beste topologiak ikertzen ari dienak, eta orduan 156 euki beharrean beste zenbaki bat izango zu, baina da topologiaren asuntoa. Zirkuitoren, kubiten, banaketaen fisikoangatik. Hori da, topologia. Bai, kaixo. Nire galdera da, orain azkeneko esaldu dezun, korapilatze kuantikoaren aplikazio bat izan liteke zulo beltz baten dagona transmititzea une momentuan bertan barruan dagona kanpokoak ikus dezan? Bai, esan dezu zulo beltz baten? Bai, informazioa ateratzen ez den... Bai, ez dakit, baino printzipioz posible izango like, zergatik ez? Korapilatzen leganen barrun, ez daude variable izkutuak. Ez dago lehenago, eta hori frogatu da, ez dut denborak hori azaltzeko. Experimentalki, Nobel saridunak 2022koak, baieztatu eta azaldo dituzte korapilatze benetazkoa dela. Ez daudela aurreko lotura edo variable izkuturik. Orduan, horri esker, printzipio zu posibilezu bidali. Nahi dezu nahin urrun, fotoi bat edo partikula kuantiko bat korapilatuta, zulo beltz batea, adibidez, eta besteakin geratu hor, eta bati gertatzen zaiona, bestean ikusiko duzu momentun bertan. Hori ez da egin ez da klasikoki. Baina, oain arte egin dana, urrunegi, edo, urrunegi bidali dana da, satelite batera. Txinatarrek, honen puntan daude, bi fotoi korapilatuta, osatzen dute, kristal eslonial batekin edo, bata bidaltzen dute satelitera, ez dakitzen 1000 kilometrotara, eta bestia lurran aztertzen dute. Eta horrekin ezartzen dute protokoloak, informazioa bidaltzeko protokoloak. Gauza ona daukaten korapilatze kuantikoa da, fotoi bakoitza ezin dezu erreplikatu. Orduan, zuk interferentzia bat baldin bakazu, espioi bat, informazio hori harrapatzen baldiu, egoera kuantikoa aldatzen du. Orduan, puskatzen du, eta badakizu norbait interferitu dela. Oain arte egin dana, satelite bat bidaltzea, eta lurran ikustea. Eta korapilatze hori egiten ari dana da, bi hirien arteko, 100 kilometrotara, 20 kilometrotara, ikerketa hildo horretatik dator.
zulo beltz batea, guaindikan, pixka zientzia fikzioko asunto izango litzateke. Baina kontzeptualki, ideia hona da. Eskerrik asko. Beste galdera bat, mesedez? Nik orduan nik egingo dizut. Venga. Ez, esan duzu ordenagailua, IBM-koa, berehala etorriko dela, ez? Jarriko duzutela, eta esan duzunez uste du lertuet, azkenean izango da, ez dakit atomo hotzena edo zirkuito superioralea izango da. Asuntoa da, etorriko den ordenagailua bere horretan utziko duzute eta erabiltzen hasiko zarete, edo pentsatzen ari zarete hardware aldatzea, zeren, klaro, azkenan teknologia ondina da silizioarena. Eta hor, punto kuantikoak hor egin daitezke, asmori badaukazute hori aldatzea? Bai, momentu honetan, horrelako ordenagailu bat Euskadia etorriz, lortzen deguna da puntako algoritmoa korritu, berehala. Berez, azken 2 urte hauetan, erremotoan, New Yorkeko ordenagailu kuantikotan prozesu kuantikoak esekutatzen egon gea, eta ikerketan taldeak egon biak esekutatzen. Oain gertatuko dana da, ordenagailu kuantikoa on-site, tokian izango degula, eta konputatzeko kapazitatea bikoiztuko digutela. Baina kontzeptualki, prozesu kuantikoa bidaltzeko, formatu dugu komunitatea, eta komunitatea erabiltzen ari da, murrizketaekin. Beste asuntoa da, paralelon eta independienteki beste ikerketa talde bate, beste qubit egiteko mota bat aztertzen ari dela siliziozko punto kuantikotan. Hori da quantum motion, nanogunen, baina oain arte lortu dutena da 5 qubit korapilatzea. Orduan hor eskala de dividiade arazo bat dauzkate. Baina oinarria siliziozkoa izan da oso ahalmen potentzial ona dauka, porque orduan siliziozko plataforma guztikin kompatiblea izango litzateke. Orduan oso aukera ona da, baina momentuz eskale bidade arazo horri ezin izan diote aurregin eta 5 korapilatute. Azten dienean korapilatzen gero eta gehiago oso alternatiba kompetitiba bihurtuko da. Baina momentu honetan, zirkuito superiorak IBM-koek abantaila handiena ematen dutena da, eta hori da erabiltzen ari giana horrelako konputazio sofistikatu egiteko. Gauza paraleloan joango dira. Paraleloan da. Porque teknologia kuantika gu ez dea, ordenagailu hau ekartzen dugu, eta ordenagailu hau ekartzen dugu oso nadalako munduan oberena gaur egun dena, eta hasiko gea erabiltzen, baina paraleloan teknologika kuantikoak ez da hori bakarre. Dia atomotza, puntu kuantikoa, komunikazioak, sensorika, eta saiatu behar gea, dana horeka batekin garatzen. Eskerrik asko, beste galderarik, abai. Ze fidelak, zuek ez daukazut autobusik, ez? Arkia. Hola, esan dezu, kriptografia orain erabiltzen denak utziko zula funtzionatzea, eta beharko zela zerbait berria. Zelakoa izango zen hori? Bale, esan dudana da, ez dula balioko, bueno, ez dula balioko, zergatik. Gaur egungo enkriptazioko sistemak funtzio matematikotan, funtzio matematikoen kompletasunean datza. Oso zenbaki potolo primotan bereizteko ez daukazu ahalmen konputazionala gaur egun. Baina konputazio kuantikoekin puntu horretara iritsiko gea. 5 urtetan, 3 urtetan, 6 urtetan. Horrek puskatuko ditu enkriptazioko klasiko mota guztiek. Eta bapatean informazioa agerian gertatuko da. Gobernukoak, zure WhatsAppekoak danak. Berez, gobernu batzuk almazenatzen gaitia informazio enkriptatua gaur egungoa ordenagailu kuantikoak iristen denean hori desenkriptatzeko jakiteko efektu retroaktiboekin informazioa. Baina, bueno, puntu horretara iritsita, gure enkriptaziako eskemak puskaten dizkigute eta konponbide berriak asmatu behar ditugu. 2 bide daude. Bata, gure enkriptazioko sistema klasikoa sofistikatu. Funtzio matematiko sofistikatuekin, komplexuagoekin. Hau da, enkriptazion postkuantika, kuantum ondorengo enkriptazioa.
Hor NIST, National Institute of Standards and Technology, estatu batuetakoa, garatzen ari dira protokolo matematiko enkriptaziozko berriak, sofistikatuak. Ordenagailua kuantikoak ere ezin izango dun puskatu. Hori hildo bat da. Enkriptazio klasikoa sofistikatu, post-kuantum. Baina beste bide paraleloan dago. Enkriptazio klasikoa matematiken bidez sofistikatu beharrean, lege fizikotan egoera kuantikoen ezaugarritan oinarrituko gea, eta orduan, bi fotoien edo partikulen korapilatzeari esker, giltza gako kuantiko berri bat sortuko dugu, ezin dela puskatu, kuantikoa delako. Eta hori da, enkriptazioko kuantiko, QKD, Quantum Key Distribution berriak eta protokolo kuantikoak garatzen ari dienak. Baina horretarako behar dezu, kontrolatu fotoi korapilatuak oso ondo, gaur egun oso zaila dela, eta horretan ikertzen ari da, korapilatze era sendoago baten garatzeko. Txinatarrek, estatu batuak, Europan. Orduan, bi bide daude. Enkriptazio klasikoa sofistikatu, post-quantum encryption, haitzen duzunea horretaz ari dira, eta beste da, enkriptazio kuantiko bera garatzea. Puska ezina dena. Hori da egoera. Beste galderarik? Bai. Ni daukat galdera praktiko bat. Hau da, etorriko dan ordenagailua, da kutsabel bat eta besterik gabe usten duzu hor, edo behar da inguruan teknikari sistema bat mantentzeko, hotza behar du, hau da. Bai, ekarriko diguten ordenagailu kuantikoa, hain sofistikatua, zirkuito supereroale horiek, bakarrik, egoera kuantikoak nolabait sustengatzen ari dira, behar dute izugarrizko hotza koherentzia mantentzeko, egoera kuantikoen 10 milikelvin gradu. Osa, diluziozko errefrigeradoreak beharko ditugu, eta oso egera bereziak, hotzak, elektronika, dana, unibertsoko unerik hotzenak bezala izango da. Eta da, egoera kuantikoen koherentzia propietateak mantentzeko. Igotzen baldin bada temperatura 2 grado Kelvin, desegiten da. Egoera kuantikoak akatu egiten dugu eta ezin dugu jarraitu. Hori gertatzen baldin bada, ordenagailuan temperatura 2 gradu edo gradu bat igotzen den bitartean, dana eten egin behar da eta berkalibratu sistema, zerotik. Eta berriz jetxi 11 milikelvina. Hori da eskatzen duna, horrelako teknologiak. Eskerrik asko. Mikel hor bat. Bai, kriptografiaren inguruan, azken urtean nik uste batez ere egonda sekulako zakitizua. Konputagailu kuantikoak pasa dira 5-6 urtetan, 5 kubitetatik 100-200 kubitetara. Baina ni saiatu naiz ikusten topatzen dudan zein izan den deskonposatu den zenbakirik handiena, eta topatu duten zenbakirik handiena izan da 21. Orduan, klaro, ez da bakarrik kubit kopurua, baita ere zirkuiteria, erroereak, koherentzia. Hau da, nahiko segure esan dezu hori, 3-5 urte. Badago jendeak esaten duna 30, 40, eta beste batzuk esaten dute 300-500. Zelako zenbateko zarata edo ezjakintasuna dago incertidumbre, esango gendukena gazteleraz, kontu hortan. Bai, oso galdera proposa da eta askotan egiten diatena, gainea. A ber, egia da, qubiten kopurua ez da gauza bakarra behar dezuna, konputazio kuantikoa egiteko. Zuk izan ditzakezu qubit kopuru izugarria, baina gero zirkuitaren sakontasuna oso importante da. Zer esan nahi du horrek? Horrek esan nahi du zuazten zarenean prozesu kuantikoa zirkuituan barru, algoritmo kuantikoak garatzen, akatsak sortzen diela. Dekoherentziagatik, elkarrekitengatik, akatsak sortzen diela. Orduan, gaur egun izugarrizko lan egiten ari dira akatsak mitigatzeko. Ez bakarrik mitigatzeko, baizik eta konpontzeko.
Adibidez, IBM-ren roadmapen 2029an jarri dute, ito bezala, lortuko dutela fault tolerant. Osea, esan nahi dut, akatsez zuzendua, ez mitigatua, baizik eta zuzenduko ordenagailu bat. Iritsiko dien ala ez, 2029an, 2030an, ez dakit, baino ez dut uste, ibilbidea eta roadmap beraien garratutako ibilbidea oain arte, asko zurrunago egongo denik. Ez dut uste 20 urte izango dienik, hau ikusita. Nik ikusten dut gaur egungo prozesatzaile kuantikoak, IBM-koak, oain dela 2 urtekoekin konparatuta, ez dauka zer ikusik, akatsi daukienez. Osea, izugarrizko hobekuntza lortu dute. Baina benetan, ez da zu artifizialak, niri doktorio ikasleak esaten dit. Osea, oain dela urte bat egiten duna, egiten zuna, eta oain egiten duna, eta kalitatea, emaitzen kalitatea, estabilidadea dana, izugarria da. Eta gero, egia da, algoritmoen garapen izugarria oaindikan behar dela. Eta sustengo fisikoa ere. Ez dut uste panazea izango dela. Hori egia da momentuz. Horregatik, abantaila inork ez du hitz egiten supremazia kuantikoaz. Hasi ginen hitz egiten utilidade, erabiltasan edo utilidade kuantikoaz. Oain, abantaila. Eta baino zer da abantaila kuantikoa? Ba, zu kuantikoki, gauza batzuk, klasikoki, baino hobe egiten dezula. Ez panazea dela, baizik eta hobe egiten dezula. Igual bata hartzen zaitu 3 hilabete edo 6 hilabete, eta bestia 10 minututan edo 5 minututan egiten dizula. Hori izango da abantaila. Nik usteet horretan murrituko gara urrengo 3-4 urtetan. Baino ez dutik, osea, roadmapen, gazetari batek galdetzen, baino, zuk uste duzu hori gertatuko dela? Oain arte, esan dutena, bete dute. Zergatik ez diet sinistuko 2029an ez dutela fault tolerant ordenagailu kuantiko bat eukiko. Zenbat qubit? Ez da zenbat qubit. Qubit onak eta sakontasun mantentzen dela ondo. Estatuen koherentziengatik, akatzen zuzenduta. Gaur egun, txip klasikotan, transistoretan, garapen haundinetaiko bat, azken hamarkadetan eta izugarrizko jauzi egintzuna, da akatzen mitigazio, akatzen zuzenketa. Txip arrunt klasiko baten, akats pilo bat dauzkazu, eragitak egiten dutenean. Baina ingenieroek lortu zuten akats horiek konpontzea, zuzentzea. Eta horrek eman digu transistoren klasikoen abantailak eta dana. Ordenagailu kuantiko honetan gauza bera egin behar dute, baina kuantikoki. Hori da, esan dizadukena. Aurrea. Sí. Pues mira, te voy a explicar de la manera más sencilla que puedo, no sé si va a ser suficiente. Para hacer un ordenador cuántico necesitas, la unidad fundamental es el bit cuántico, que es una situación cuántica entre 2 niveles. Entonces, cualquier situación a escala atómica, molecular, que genere 2 niveles, que tengamos de alguna manera controlados, esa es la dificultad, ya tienes la base del qubit, del bit cuántico. Entonces, lo difícil es generar esos 2 niveles con control, con coherencia. Una vez que genero el estado, que se mantenga la superposición que he creado, la fase relativa, el amplitud, todo, que se mantengan las propiedades cuánticas, que no es como mantener este vaso así, es más complejo. Es como una especie de propiedad barroco de dentro, la fase, la propiedad de la nube. Entonces, que además al interaccionar con cualquier cosa se desparrama. Si generamos esos 2 estados con control, que es muy difícil, tenemos el qubit. Entonces ahora es, ¿qué estados físicos me generan esos 2 niveles con control? Pues un circuito superconductor con efecto Josephson que genera las 2 corrientes, un estado de 2 niveles.
un punto cuántico en silicio, los espines del electrón en ese pozo, arriba y abajo, son 2 niveles. Ese es mi qubit. Un átomo frío, los niveles altos lo excito con luz, lo excito y genero en las capas altas 2 niveles. Tengo mi qubit. Y todos tienen ventajas e inconvenientes. Unos controlan mejor los 2 niveles, pero no son escalables. Los otros son escalables, pero los 2 niveles se evaporan, se desparraman antes. Entonces, el reto es generar un estado de 2 niveles escalable, robusto y que se pueda acoplar con otros estados de 2 niveles para el korapilatze, para el entrelazamiento. Eso es más o menos. Bueno, eskerrik asko, nik uste dut erakutsi diguzula abakoen denboran gaudela. Eta esan barra da, Txinan abakoa orain dela gutxi arte asko erabiltzen zutela eta mota askoetarako, baina erakutsi duzun bezala abakoa utzi dute txinatarrek eta diru pilua sartzen ari dira konputazio kuantikoan. Hori erla da. Eskerrik asko, izaldiagatik eta galderi irantzutegatik eta xalo. Eskerrik asko hemen geratzeagatik bukaraino. Eskerrik asko. Back so soon.